eskerrik asko. Hemen epelean bai ederki, eh? Kanpoan ez da giro eta badazpadare hobeto hemen barruan. Baina ni asarren nago ze besterik ez nien eskatu. Mesedez, jartzazue atzekaldean maparen bat, gezurretazkoa badare berdin du, baina maparik gabe ni ez naiz ezer. Hora, biluzik sentitzen naiz, gorputzeko atal bat faltabako balitzait bezala, eta hori ez da kontua, larru gorritan banengo bezala nago maparik gabe, eta hori ez da kontua. Ze gaur hori egin behar naiz, biluztu, baina ez lasai, arroparik ez dut kenduko, zekentzen badut, orduan bai ingo duzuela parre ederki, baina hori ez da kontua. Barrukoak ustuko ditut gaur, nire barruko ekaitzak, kazkabarrak, zaparradak guzti-guztiak botako ditut, ze hortxe, etxean goxo-goxo zaudeten ikusleok behar bada ez dakizue, baina eguraldi gizon emakumeok gorriak eta bi ikusten ditugu. Etengabeko ekaitz batean bizi gara, mundu guztia gure kontra dago. Eta ez pentsa gure lanbide erresa denik, eh? Ze tira, gaur eguneko kiroletako lankideek, haiek erreza dute. Ze gertatu den kontatzen dute, horrela edo nork, gu ordea, etorkizuna zaritzen gara, ze gertatuko den, eta hori ez da inerrexia izaten, eh? Alegia, Aramis Fusterrek osasunaren etorkizuna asmatzea, guk biharko ezetasuna iragartza baino errezago duela. Edo kiroletakoek, karo, kinielaren emaitzak, behin partidua bukatuta nik ere bai, bat ekiz bi, baina zer, saiatu, datorren asteko partiduaren emaitza iragartzen, ni lankideekin alderatuta hori bai, Iazki serrano izan nahiko nuke. Ulerti da zuen, beti hain guapa, beti hain maja, beti hain simpatika, beti hain alai. Haupa, beti hain alai, beti rifartxu, ikusi alduzu inoiz triste Iazki, ez ba. Edo gizona izango banitz behar urteak pasata, etorkizunari begira urte asko eta asko pasata, urte asko dituelako kike. Bai, urte batzuk badira ze nik gazten nintzela txiskola ikusten nuen, eh? Txiskola eta... Segurtzuek ere bai, ez da? Lata ez dakit txiskolakoa, baina guri bai jendeak ematen digula lata. Kontua da, Iazki edo kike izan nahiko nukela ze, karo, hauek beti dakizkite erantzunak. Galderarik arraroena eginda ere, antxe agertzen zaigu marilista, Iazki, ha! Ez ba, ez zen hori, karo, idatzita ditu erantzunak, horrela nik ere bai. Gure eguraldikoa bai lan gogorra izaten da eta lehen lataz, txiskolataz ari ginela jendeak ematen digun lata. Ze gaur eguneko aurkezlei, kiroletako aurkezlei edo miluzeko aurkezlei, ikusleek, ba gero, argazkiak edo autografoak eskatzen dizkiete. Baina guri ez, gu kalera ateratzeko beldurrez bizi gara. Kalera atera eta ikusten baduzu ikusleren bat gerturatzen ari dela, eta balitekeela ikusle horrek zu ezagutzea, behirazekan kaio nahi zen, ba alakotan txiki egin da geratzen naiz beldurrez. Ez nazala ezagutu, ze seguru errieta egingo didala. Bero egiten duela, gure errua. Hotz dagoela, gure errua. Euria dagoela, zer esanik ez, eguraldikoen errua. Aurki klima aldaketaren errua ere gurea dela esango dute, hortik atera kontuak. Ba hori guk kalera ateratzerik ez dugu nahi izaten, horregatik eguraldiko ontzat urtarorik maikeena negua da. Bai, ze negua da, bufandei eta artilezko txanoei esker urtarorik anonimoena. Haiek jarri, eta horrela ba, arropakin ondo tapatapatuta, gure nortasuna ezkutatzen dugu eta kalera lasaiago atera gaitezke inork ezagutuko ez gaituelakoan. Baina leheri ikusle azkarrak ere badirenez, oraindik ere ikusten baduzu antxe urrutian bakarren bat gerturatzen ari dela, beti baduzu konponbide bat, eta da, elurpanpinaren egitea. Bufanda eta txanoa baditugunez, horrexe, kieto gelditu, aztana joa falta, baina, bueno, hori, horrexe, kieto gelditu, elurpanpinaren egiten, eta hartara ikusle pipertuaren arriskua pasarte, kieto. Ikusten duzu ez da eskua nola geratzen zaidan, tonto, ze ohitura, gu beti hola ibiltzen gara, eta horregatik, ba, nik nahi nuen hemen atzekaldean maparen bat edo, ze abantaia bat badu eguraldian aritzeak. Eta da, gu eguraldikook semaforo batean ez gaituzte sekulan harrapatuko atzasudurrean sartuz. Gure postura hau denez, izatekotan kopilotoaren sudurrean, baina gurean sekulan ez dugu sartuko. Abantaiaren bat behar zuen eguraldian aritzeak. Ze gainera eguraldiak guztion ganomendu eragina, bai, ez da barazkiak bagina ere, ez da letxuak, tomateak edo piperrak bagina ere, guztion bizitza nomen du eragina. Bueno, piperrak batzuk badira piperrak, ze berala pipertzen dira, baina ez gara ba, barazkiak. Eta sekulan ez dute onartuko mesede egiten diogula gizarteari, ze guztiok ezagutzen dugu bizilagunen bat, lagunen bat, bera nahiko aspergarria dena, ez da.
Ba, harrek ere, aspergarrienak ere, beti izango du mintzaga interesgarrienen bat eguraldiari esker. Beti hitz egin ahal izango duelako zerbaitetaz. Hori bai, eh? Hotz, bero edo kilikolo. Horretara mugatuko du meteorologiaren gaineko hiztegi zabala. Gero tarteka hitz berriren bat ikasiko du, eh? Ziklogenesi esplosiboa. Gogoan alduzu ez zoriontsu bizi ginen lehendik ere ziklogenesi esplosiboa zertzen jakin gabe. Orain ordea ikasi genuen eta guztirako erabiltzen dugu, ezta? Ah, aixea, arro dabil, bai, ziklogenesia izangoa. O, auzokari arropa erori zaio patiora eta, ah, ziklogenesia, eta Maritxu kasek alpara dituen, ez beti ala ditu. Hori da kontua. Hor, badira, hainbat eta hainbat industria hori bai, eguraldiarekin zorretan daudenak, sekulako mesedea egiten diegulako. Hoietako bat, arropa dendarena. Guk euria egingo duela esan bai, baina gero berehala galdetzen digu jendeak. Bai, euria bai, baina ze, txubaskeroarena, katiuskarena, o aterkiarena. Eta zuk aukeratu behar, zuk jakin behar, besteak ze arropa jantzi behar duen. Erantzun arrexia izaten dalakotan, eh? Ba, bazpare, eramatzazu hirurak eta bide batez korbata marroiare bai. Ondo etorreko zaizuta. Beste industria, igogailuena. Zer izango litzateke igogailuetaz eguraldikoengatik ez balitz. Gainera, berehala ulertuko didazue, zer nolakoak ikusi behar izaten ditugun eguraldikook. Zazpigarren solairuko bizilaguna, Inaxio. Helburu bakarra du bizitza honetan. Igogailuan zu odolotzean baitzea. Ze antxe dago beti. Goizean goizlanera zoazela, eta antxe igogailuan gure Inaxio. Ze aristi, atzo azken aretzun aintxarrain eta atzore kale. Eguerdian, lanetik bazkaltzera zoazela, berriz ere igogailuan norregongo, eta antxe da gure Inaxio. Ze aristi, gaur goizean etzun ba, hainbesteko otzik egiten da gaurre kale. Gauean, ler egin da, etxera bueltan, lanetik etxera bueltan, eta portalean sartu orduko zeinan, ez patxi, portalean patxi. Gero igogailuan antxe Inaxio, bai, ura da bere tokia. Eta orduan egin da dizua. Ze aristi, gaurre ez duzu eba asko asmatu, gaurre kale. Aizaki, utzen azak pakean bai, eta ikustakoain goen kale. Halakotan, Meteosat satelitean bizi nahiko nuke, antxe urruti, jendearen gandik urruti. Izan ere, badira gero gurean arrisku bereziko egunak ere bai. Besteak beste, Euskal Herrian hain ohikoak diren festa erraldoi hoien bezperatan. Zezuek pentsa. Araba euskeraz, Bastidan. Jakin badakizu bihar euria egingo duela, baina zer egin? Ba, halakoetan Magiberren antzera sentitzen naiz. Lehergailu bat desaktibatu behar duenean bezala. Kable urdina, ala korrila. Egia, ala gezurra esan. Hortxe, izerdiak bota behar izaten ditugu. Edo zer esanik ez, Sabin Etxeatik deitzen dutenean alderdi egunaren bezperan. Hiru urte hauetan ez dute deitu, baina aurki deituko dute berrez. Zer, ze guraldita. Bueno, bazpare, eramazue aterkia, ze aitite Arzaiusek erakutsi zigun bezala, kanturako bintzat lagungarria data, eh? Eusko gudariak ara, Euskadi askatzeko. Beste itzordua, sekulan kale egiten ez duena, Tolosako inauteriak. Bai, kike tartean. Mozorro aukeratu behar dugu eta eguraldiaren arabera aukeratu nahiko genuke eta zer, ze aholku emango diguzu ba? Lehen, arropa aukeratzen lan gutxi ez, eta mozorrare guk aukeratu behar, aurki guk egin beharko du baita etxeko lanak ere. Ba, bueno, ba, mozorroa, aukeratzazue gabardina. Gabardina? Ah, idea ona, gansterran mozorroa. Ez ba, gansterrarena ez, exhibizionistarena, hartara bero egin ezkero, kendu eta kitxo, ez da. Bai, ez dugu errexi izaten, ze gainera guk eguraldikook ez dugu, tamalez, ez dugu guk nahi dugun eguraldia jartzerik izaten, ez dugu magia egiterik. Ez gara alegia lanparako aladino, eh? Baina lanpararen antzera guri ere igurtzi batzuk eman nahi badizkiguzu, ba, orduan berotasuna bintzat bermatuta egongo da. Ez dugu lagun magiarik egiten hori esan nahi nuen, magia egiten dutenak dira gure ikusleak. Ze lortu dute bintzat, Pirineoak, hortxe, Nafarroako eta Iparralde arteko muga hortatik Euskal Herri osora zabaltzera, ze askotan gertatzen dena da, ba, guk Pirinotan euria egingo duela esan,
Eta gero urrunan Maritxu, hortxe, kalparrak dituen Maritxu etorri zaizu eta esan dizu, atzo ez altzinuen esan ba gaur euria inbertzula eta, bai, emakun gaino Pirineo, tanta Pirineoak getxo baino ez dira iristen. Ahar, ikasten dugun pixkat, mapa hortarako ongi etortzen da eta pintzat geografia pixka bat ikasteko. Zorion ez hori bai gainera, aitortuko dizuet, erderaz ere ETB binaritzen garen ezkeroztik, niri behintzat iragarpenaren gaineko galdera gutxiago egiten didatela. Ze hau benetakoa da, hor topatzen zara bakarren batekin, eta ez batekin, askoekin gertatzen da, eta esaten dizute, ah, bah, muy majo, muy majo el chaval, muy bien, eso sí, más delgado que en la tele. Pero, ¿qué es eso tan raro que dices al final de txantxibiri tantan? Txantxibiri tantan. Nire amona inaxi gaixoak buru altxatuko balu, txantxibiri tantan. Begira zenbat dugun oraindik ikasteko. Kontua da, ni behintzatera dakieraki dudala, aurrerantzean, eguraldi iragarpenean baino, horoskopoa asmatzen arituko naizela zeharrek, Aramis Fusterrek erresa du osasunaren etorkizuna asmatzen, osasuna txapeldun noski. Beraz, gora osasuna eta esan dakoa, txantxibiri tantan. Ah! Iragarpena zaldi da, zue galdetu da? Beti, noan toki guztira galdetzen didate, ba, jakizue bihar, ziklogenesi esplosioa daukagula.